6 urterekin magia ikuskizun batean voluntario bezala atera eta gero mago izan nahi zuela erabaki zuen. Harrezkero antzerkiagatik eta interpretazioagatik zaletasun handia erakutsi du. Magia eta umorea bateratzen dituzten emanaldiak aurkeztu ditu eszenatoki garrantzitsutan. Gizarte gaia jorratzen ditu hala nola zibersegurtasuna eta teknologiaren eragina. Gainera, Nafarroako ekoizpen eszenikoko enpresen elkarteko lehendakaria da. Gaur Odei Magoarekin solastatuko gara. Kaixo Odei, zer moduz? Oso, ondo. Odei Magoa, ilusionista eta aktorea zara. Nola definituko zenuke zeure burua? Bueno, denetarik egiten saiatzen den pertsona, pixkat. Egia da nire ikuskizunek, guztartu itiutela azkenen magoak aktoreak gea, mago baten paperan zestuz, nik komedia asko egiten dut, orduan, egia da umorea idazteko, nire kurtsuak ikasketak egin ditu dela, azkenen showman kutsua dakate, orduan, pixkat nahasketa hori da eszenatokian ateratzen dena eta Odei Magoaren barnean gelditzen dena. Hamarkada bat daramazu magia egiten, beti nahi izan duzu magoa izan? Nik uste baietz, txiki nintzala irakasle izan nahi nuen, suhiltzaile fase izan nuen, fase tipiko gozteiko baino. Hotel batean mago batek, voluntario bat behar zuen, nik esku altxatu nuen, ama pilo harritu zen, zen solo txatin nintzen aurre nintzela. Eta atera nintzen, negarrez bukatu nuen, gelara jo nintzen, logelara, eta hoera jo nintzen, baina urrengo goizean amari izan nion, ama, mago izan nahi dut. Zagitagian, mago horrek nigan sentiarazitako hori beste pertsonen batzutan sentiarazitako zait, baina horrela geratu zen, eta hortik aurrea urte betetzetan entalakotan beti ospakizunetan magia kutsa bat oparitzen zidaten. Orduan nik afizio bezala hori parratikatzen nuen, etxean erdi saiotxoak egiten dituen amantzako. Eta nik uste horrela hasi zala, eta baita amataitaren eskuzabatasunagatik, eta bereik ikusi zuten hor afizio bat zegoela, eta bereik bultzatu zuten baita ere. Eta egia da, oraindikan irakasle grinean ekala, zen mago izaterena zinezko bezala ikusten zata. Mago nor da, mago non ikasten da magia. Baina urteak pasata pixkanaka, afizio hori gero eta sendotuago geratu zan nigan, eta azkenen bira, lortu dugu edo hori badirudi. Zer ezagutza izan behar du mago batek edo zer ikasi behar da magia egiteko? Bueno, nik usteet mago bakoitzak erantzun bat emango izu. Baina nire ustez, antzerkia jakin behar da, musika pixka jakin behar da, ritmoaren kontuagatik batez ere. Gero bada beste 1000 arte eszeniko, clown eta olakoak komplementario izan daitezkela, ez gehigarri modun erabide daitezkela. Eta gero komunikazio, oso garrantzitsua da komunikatzeko grina izatea. Azkenen, nik naiz eta paper bat da, Odei Magoa, beti berdina da, nire bizitza osoan zer, evoluzionatzen dijoan pertsonaia da, Odei pertsona bezala, pertsonaiak ere gauzak ikaste ditu eta pixkat aldatzen da. Baina komunikatzen ez baldin bakizu oso zaila da pertsona batek ordu bat zuentzuten egotea, inoiz ezagutu gabe, zure bizitza, nik uste oso garrantzitsua dela. Zer gaitasun izan behar du mago batek publikoa harritzeko? Publikoaren atentzioa bideratu behar duzu, beraikin jolastu behar duzu zentzu honian, noski. Azkenean beraik entretenitzera datoz. Orduan, magia zure tresna nagusi izan behar du, jende antzokitik ateratzean, pentsatu behar du lehenengo gauza da, ze fuerte indun hori, ezta? Baina gero bako baiz komedia. Antzokitan egiten baldin badeu magia, argiztapena, soinu orduan jolasteko. Orduan, gauza guzti horiek publikoaren arretarekin jolastea bermatze dute, azkarra batzutan ez da beharrezkoa ondo estrukturatu behar dituzu gauzak. Azkenen sorkuntza ideiak, ez da bakarrik magia ideiak, baizik eta nola hauek eszenatokian amate dituzun. Eta zer nolako ikuslerentzat bideratzen da zure magia? Bueno, segun proiektua. Balade eskolentzako proiektuak, orduan bakarrik aurrentzako dianak, heldu bat etortzen baldin bada, magiaekin harrituko da, baina ikaslere izunta dagoenak, eta gehienak publiko orokorrerako. 5 urteko haur bat eta heldu batek berdin ondo pasako. Orduan, beti saiatzen gea orokorrak izatea batez ere zen
gehienetan magia ikustera publiko familia erretortzea. Eta nik usteet aur batekin beti heldu, 2 heldu, 3 heldu etortzen baldin baia, beraiek aurra bezala ondo pasatzeko eskubidea dakatela. Batez ere beraiek sarrera ordindu dutelako. Orduan saiatzen gea orokorrak dien ikuskizunak egiten. Askotan gertatzen zaigu aur kuadrilla bat etortzen dela eta antzokiko beste puntan heldu kuadrilla bat dago aurrik gabe eta biek berdin ondo pasa dute. Orduan hori da politena nik uste. Gaur egungo magia ikusgarriagoa da eta ilusionismoak garrantzi handiagoa du? Bueno, nik uste beti ikusgarri izan dela, baino garrantzitsua da garai berrietara moldatzean. Gaur egun, oraindik magia asko ja egunkariekin, nik egiten dut, baino ziur aski hemendikan 20 urtetara bertako aurrek ez dute egunkari bat ezagutuko, ze jadana digitala izango da. Orduan, berritzen joan behar geha erabiltzen ditugun tresnak. Gaur egun badago magia ja smartphoneekin, iPadekin, olako sare sozialekin, orain dela 30 urte existitzen ez zianak. Jende azkenean magia ikustera etortzen denean nahi du gizarteko tresnak nola modu desberdin batez erabiltzen dien ikustia. Eta hori da gure eguneroko lana pixkat berritzen jutia eta, bueno, behiratzen ikusten zein den moda edo esateetik. Hain zuzen ere, zibersegurtasuna eta teknologiaren eragina lantzen duzu zure ikuskizunetan. Zergatik, zer hausnarketa eragiten dizu horrek? Bueno, ikuskizun hori sentsazioak da, gure aretoko formatu handiko proiektua, eta hori COVID garaian hasi zen, ideia, pixkat hasi zen, batez ere konfinamendu bukatu zanean, kaletaratea ginen, da nik jende asko ikusten nun terrazetan eta telefono mugikorrekin. Eta, nik pentsatzen nuen, 3 hilabete onge atxean, lagunak ikusteko gogokin edo lagunak ikusten pantalla batetik zehar, eta orain elkartzen gehala, pantailan jarritzen dugu, eta hori oso kuriosoa da. Bada hori, ez dena bat danok ikusi dakagula jantoki baten edo jantoki baten baino gehiago jatetxe baten, familia bat aur batekin eta aurra mugikorrakin afaltzen eta helduak jajajaja barrezka. Orduan, gauza oso kurioso izan zen batean nola aurrak teknologiatik babesten saiatzen geha, baina era berean teknologia aurrian jartzen diegu, nola guk teknologiaren barnian gaude. Eta orduan esan genuen, zergatik ez ikuskizun bat atea, gai hori jorratzen duna magia bitartez, zen gure hizkuntza magia da, eta ere familiek etxean gero hitz egin ahal izatea bera. Ze esan du magoak, zibersegurtasunari buruz zegin duen, kontuz. Pixkat, pausoik ematea. Askotan, azkenien antzerkia ere hezkuntza tresna bat da, eta guk nahi duguna da magia ere horrela erabilia izatea. Zer helburu dute zure ikuskizunek? Bueno, hola, ari honekin uraren sekretu ditugu adibidez, eskolentzako proiektua ingurumenari buruz hitz egiten dura. Ez hainbeste teoria kontuak, baizik eta konportamenduak edo aurrezte beharra, kutsadura, holako gaiak, eta oso interesgarria da, zen ikasleriari beste modu batez mezu berdin ematea diozu, eta gure kasuan mezua sorpresa batekin dua. Orduan erraxago da memori mantentzea, bakarrik mezu solte bat baldin bada. Gero badako ikuskizun asko, zeinean joku solteetan gaiak lantzen dira, ilusioaren garrantzia, gure ametsak lortzaren garrantzia, holako gauzak edota familiaren arteko harremanaren garrantzia. Saiatzen geha pixkat, magian hori mezutsuak ezkutatzen, batez ere publikoak asko eskertze ditunak, zen azkenen ikuskizunak borobiltzea dituztela. Gainera, Nafarroako ekoizpen eszenikoko enpresen elkarteko lehendakaria zara, nolakoa da Nafarroako kulturaren egoera? Bueno, txarra ez da, nik uste txarra ez da, egia da beti lanean ibili behar gehala, eta garrantzitsua da horretarako guk, ekoizpen sektoreak, instituzioekin harremana izatea, batez ere komunikazioa ona izatea, eta beraiek gugan laguntza eskatzea, guk beraiek laguntza eskatzea, eta kanal hori irekia izatea. Orduan, ideia horrekin, 2020an elkartea sortu genuen, batez ere, federazio nazional baten barnean gaude, eta Nafarroa ez zegoen federazio horretan, orduan bazirudien Nafarroan ez zegoela sektorerik, kultura sektorerik ez zegoela. Honi esker hor gaude, eta gauza batzuk lortu ditugu. Beti gehiago nahi ditugu, ez da, baina gauza garrantzitsua lortu ditugu. Programa bat ekarri dugu Nafarroara, Camino Estena Norte ditzen dana, eskualde desberdinetako konpainiak mugiarazteko sortutako proiektua, Asturias, Galizia, Kantabria eta Euskadirekin batea. Hor gabiltza, ez dago erraxa, eta baina nik uste garrantzitsua dela sektore bat elkarrekin egotia, eta nik ustetuko litzateke sektoreko guztiak elkar izatea, baina hori beti zaila da, eta zorte, txabal, zorte. Odei Magoaren izenpean ezagutzen zaitugu, baina nolakoa da Odei Domingo? Zeintzuk dira zure xaletasunak?
Galdera ona. Bueno, bidaiatzea asko gustoko dut, oso tipiko dela, ezta? Baina egia da bidaiatzea oso gustoko dela, eta agian horri esker ere, txikitatik mago izaterena interesgarriko zinu zen. Horekin bidaiatu dezaket, leku berrik bisitatu ditzaket, eta, bueno, olakoak. Gaur egun zeintzu dira afizioak, kulturarekin oso harreman estua dituzten afizioak dira. Antzerki asko gustatzen zait txikitatik, zinema, asko gustatzen zait magiaz dien gaiei buruz irakurtzia, gidoilaritza, zuzendaritza, olakoei buruz. Baino ez formakuntza aldetik, azkenin baita ere hola funtzionatzen dute, baizik eta, bueno, pixkat atzeko atal hori, atzeko alde hori nolakoa den ezagutza etik. Eta ez bakarrik magia edo zuzenekoaren aldien, baizik eta zinema, telebista eta olakotan. Eta euskarari dagokionez, zer nolako garrantzia du? Zure ikuskizunetan euskarak ere garrantzia handia dauka? Danak, bai, proiektu guztiak bai euskaraz, bai gaztelaniaz aurkeztu ditugu. Nik txikitatik euskaraz ikasten nun, eta, bueno, magian hasi nintzanean zalantzarik ez duen izan, euskaratzen goitu baita ere, publiko desberdina da, eta leku berrietara iristeko aukera ematen digu, eta nik uste garrantzitsua dela, kasu honetan euskarazko kultura produktuak egotia. Orduan, hor lasi ginean, emaitza oso onak ditu, jarraitzen dugu, eta ni momentuz ez pentsatzen proiektu bat ateratzea eta euskaraz ez aurkeztia. Eta amaitzeko dei, harrituko nauzu, lasaldia magia trukoren batekin amaituko dugu? Faltako litzake nola ez dira. Askotan, jendea gure magia ikustera joten denez, edo kartekin ez dituzu magia egiten, edo ez dituzu gauza tipikoak egiten behintzat. Gaur jolastuko dugu kartekin, eszepzio modun pixkat, eta batez ere gaur publikoak hurbiletik ikusi ez dalako magia, eta normalen estenatokitan ez da hain arrasa. Eskatuko izut, karta batian pentsatzia. Karta sorta frantseseko bat ditu lau palo, lau irudi, dau pikak, irustak, bihotzak eta erromboak. Eta baitu 13 karta zenbaki edota simbolo. As, dala bata, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jotakuetaka. 13 aukeren horien artean, bat esari eskatuko iztot. Bihotzeko 3. 3 bihotza. Garrantzitsua da publiko jakitea guk ez dugula aurretik hitz egin, zen jendea pentsa dezake hau konpintxe dela eta magiak, mintzat konpintxekin zentzurik ez duke izango. Bera, nik karta sortan, ziztut ezer esan hasi baino lehen zen hau sorpresa izan behar zuen, bestela esan bezala zentzurik ez daka. Karta sortak baitu 52 karta. Eta eskatuko izut oso argi ikustia, nik emanaldia, elkarrizketa hasi baino lehenagotik, sorpresa bat utzi izut hemen prest, begira. Esan dezu bihotzeko? 3. 3, begira. Flipatuko ez, begira. Nik hemen, ez dakit nuen gelituan, begira, hementxe, karta bat buelta eman da utziet. Ez dakit ikusten den, baina nik karta bakarra utziet buelta eman da. Berriz errepikatuko dugu, ez dugu izer itzein, ez da? Ez. Zuk esan dezu bihotzeko? 3. Eta ezin ezko litzateke, hau, bihotzeko? 3. Izatia. Orain, odei kamerak itzaliko ditugu eta trukoa nolakoa den azalduko diazu, ezta? Ikusiko dugu. Negoziazioan ibilko gea. Mila esker, odei gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Zuei gonbidatzagatik beti eskerrik asko.